zato zartzen erri aldera, bestin hartzekin jolastera. Zatoz bizikletan ibiltzera, eta hartz lagun pila ezagutzera. Bestein atza jostagarriak dira, zuaitz baten gainean dute etxea. Bestein hartza, etxeko lanak hartzen etxea, egiten dira elkarlanean. Zatoz txotxongiloak ikustera, bestein hartzen eman aldira. Ez diriko zoena daukate beti, elkarrekin jolasean alai eta pozik. Bestein hartzak, bestein hartzak. Medikoaren gana. Arnasa sakon hartu, atera mia. Zoaz grizli doktorearen gana, maitia. Tatxan, munduko zurezko etxe horratzik handiena. Xetasun bat falta zaio. Ene... Seme, alaba, prez zaudete? Zertarako? Gaur medikoaren gana joan behar dugu. Baina ez gaude gaixorik. Osasun azterketa da. Berriro? Aurrekoa iaz izan zen, berriz tokatzen zaizue. Garrantzitsua da ta medikoak ikustea ondo azten ari zareten. Oh? Zuri ere egingo dizute? Jakina ba, nik ez dut gaixotu nahi. Eta zuri ere bai, aita? Ez, nik ez dut azterketarik behar, nien aiz gaixotzen. Atxu! Hori da ministiku bikaina. Bai, zer hautsak eragina. Aurriko aldian eskumuturra bihurritua zenuen. Zer moduz dago orain? Osondo, Andrea. Ederki, era bat sendatu da orduan. Presto osasun azterketarako? Bai, doktorea! Jakina! Osondo, berriro. Kontxo, aztuan eukan hau. Emaidazu, mesedez, oraintxe erabili behar dut eta? Zer da hori? Tresna berezi bat, muturrak gomazkoak dira. Pilotak bezala, belaunean jo, da refesuak aztertzeko balio du. Oso divertigarria da, ja berriz. Ederki, orain bestean. Iso, txiki, ez diozu grizli doktoreari bere lana egiten usten. Baina kirimak egiten dizkit. Orain ez tarria aztertuko dugu. Esan a... Hemen ere dena ondo dago. Kaso, zer moduz osasun azterketa? Osondo, etorri behartzen nuen. Ez pa, lanpeturik nago, eta lehen ere esan dizuet, nien aiz inoiz ga... Atxu! Gaixotzen. Zuet zara inoiz gaixotzen, eh? Lore hautsasko dago airean, sudurrean sartzen zait. Hobedut barrura sartu. Kaixo! Kaixo, odra lenguzua. Kaixo, esti txikia, hause ez uste ona. Nola ba zuek hemen? Aholkuak behar ditut egiten ari naizen edredoi berria bukatu alizateko. Atxeginez lagunduko dizut, guazen barrura. Kaixo, esti ze moduz? Ungi, limoiurik nahi. Eta galetarik? Bai, mesedez. Guazen. Aizu, nik ere nahi ditut.
limoiura eta galletak. Galletatxoak nahi ditu gure txikiak? Zatoz ba! Ez, mil esker, bakarrik joango naiz. Lentxeago etorri izan bazinete eskintu zuen aurkituko. Osasun azterketa egitera joan gara. Amatxo! Oh, ez dila sai maitea, ez da ezer. Limoiura garratza dago. Ez ba, ez da hori. Medikuaren gatik da, osasun azterketa egin behar diote gaur eta oso urduri dago. Grizzly doktorea osatxegina da ezti, ez dizu minik egingo. Ez dut medikuaren gana joan nahi eta enez joango. Mai azpian geratuko naiz. Sentitzen dut lagundu nahi nion. Ez da zure errua, min emango diotela sartu zaio buruan, eta beldurrez dago. Min handia emango didate amataen aiz joango. Bere ala itzulika naiz. Entzun ezti, hortik irteteko ordua dela uste dut. Bai, edredoian josita geratu nahi ez baduzu. Enaiz irtengo ezkarela medikoaren gana joango itzematen ez badidazu. Ez diarrea hemen alda? Arz doktorean naiz eta osasun azterketak jostagarriak direla erakutsiko dizut. Guazen nire kontsultara. Jostailuzko mediku maletatxoa du. Ideia bikaina ala jaina. Ongi etorri ez din eskan diazara. Azterketa hasteko zepixu duzun ikusiko dugu. Igo hemen? Ederki, orain neurtuko zaitut. Asondo! Zatoz eta eseri hemen. Hau estetoskopioa da. Estetoskopioa? Bai oso itzaila da. Birikak eta bihotzantzuteko erabiltzen da. Arno sartu sako honesti. Berriro. Bai, oso ondo zaude. Zer da hori? Begiak aztertzeko marrazkia. Esaida zuzaldetan duen puntanik ukitzen dudan geziak. Ondo! Eta beste honek ezti? Ondo ari naiz egiten? Bai, oso ondo. Orain dator jostagarriena. Ez larritu, gomazkoa da. Belaunean kolpe txiki bat emango dizut eta ez uste barragarria izango duzu, ikusiko duzu. Oh. Ikusten bere kaxa mugitu da. Zer moduz ez di? Amatxo! Badakizu ze erabiltzen duten medikuek bihotza entzuteko? Estete... gauza hori. Eta gezi hoiek begiak aztertzeko erabiltzen dituzte. Eta arz doktoreak belaunean jo nauta hanka bere kasa mugitu da. Osasun azterketa sakona egin duzue, nik ere egin behar nuke agian. Baina arz doktorea ez da benetako medikua, amatxo. Grizzly doktoreak egiten ditu benetako azterketak. Egia da. Eta beldurri gabe joango naiz, guazen amatxo! Mil esker laguntzeagatik. Ez horregatik, horretarako gaude medikuok. Ondo joan ote zaio ez tiri. Bihar goizean deituko diot odralen guzuari. Kaixo, Grizzly doktorea, etxez etxeko bisita ala? Alaxe da, Bernstein jauna, eta oso bisita berezia da. Ederki, sartu barrura. Tira, ez zuen itzordurik gaurko, baina sartzen utzi diot. Ongi etorri, Grizzly doktorea. Kaixo, denoi. Orman zintzilikatzeko zerbait ekarri dizut neska, begira. Ai, eskarrik asko. Ez diarrea medikoaren gana jateko bikain prestatzeagatik irabazitako diploma. Oso lasai egon da bere osasun azterketan. Eta amak esan didanez, zuri esker izan da hori. Lan bikaina egin du gure alabak bai. Beste norbaitekin nire laguntza behar baduzu esaidazu. Nire ustez gaixo honekin beharko du laguntza doktoreak. Atxun!
Sukarra duzula esango nuke. Zabaldu ahoa eta esan, Ez tarria, oso gorritua daukazu. Badakizu gaxorik zaude. Nien naiz inoiz gaxotzen. Tira, ia inoiz ez. Artz doktorea, gaxoa hoean sardadila eta asko edan dezala, bai? Aholku bat. Bai, doktore? Egin alabak esaten dizuna. Bai, doktore. Aita, hemen duzu arrebak. Barkatu, Artz doktoreak agindutakoa. Eskerrik asko. Sukarra duzu oraindik. Bai, sukarra handia dut. Buruko mina dut, ez darriko mina. Mukizapia emango mesedez? Sudurra lertuko zaidala uste dut. Medikoaren gana lehenago joan bazina, etzinen horren gaizki egongo. Ai, zuzen zaude alaba. Eta osasun azterketak egingo bazenitu, etzinateke inoiz gaixotuko. Inoiz ez? Hori gehiegi da. Baina medikoaren gana noizean behin joatea, ideia ona da. Zorionak eman behar dizkizu eta aita horren ondo zaintzeagatik umeak. Baina orain bera hoean dagoela, zuek ere hoera joan behartzen ukete. Ondo da. Nekagarria da medikoaren egitea. Lagunduko dizuet. Ama, hemendik joan aurretik. Jarriazu berriro burkoa ondo. Eta beste tabaki bat beharko dut, agian, edo beste zuku bat, hau ez dago lehen bezain fresko. Eskutxatu gehiago. Artzen herrialdeko kutsaduraz konturatu orduko. Prestatu ginen helduei eskutxatzen laguntzeko. Ikusten? Lana denon artean eginda, asko zere lehenago bukatzen da. Ta errazago. Aha. Ta divertigarriago. Eskolako lanik bai astelenerako? Ingurumen asterako egin behar dugu lan bat. Nola babestu izadia gure inguruko mundua ez ondatzeko. Baina etzaigu oraindik ezer bururatu. Enekien artzen herrialdeko ingurumena laguntza premian zegoenik, beti bezain eder dago, denok saiatzen baikara birziklatzen. Barrura! Aizue, bihar larun bata denez, pinpirin irakaslearen gana joan zaitezkete. Artzan di erakundera, ideia ona, matxo. Irakasleak beti izaten du aholkuren bat prest. Aizue! Konturatu zarete, aulki bat falta dela? Nanote! Berrogeita bost zentimetro. Aita! Zer zabiltza aulki horrekin? Lanean nire bizitzako proiekturik kilik agarrienean. Grizzly jaun andreena da, eta estilo bereko aulkiak egiteko eskatu diote zuen aita maiteari. Erlondo zuaitzaren zuraz dago egina. Erlondo zuaitza? Bai, ala da. Ez dago horrelako zuaitz askorik eta zura ez da lantzen erraza, baina altzari zoragarriak ateratzen dira. Ez dut inoiz mai ederragorik ikusi. Zorionik beroenak, aita, zure aulkiak ere ederrak izango dirata. Nik ere hala uste dut, aulki hoiek nire maixulenak izango dira. Ara, nor etorri da baina ni bisitatzera, hau ez uste zoragarria. Begira, alosauro honi hanka bat falta zitzaion zutik egoteko, eta laguntzea erabaki dut iruditzen zaizue. Bikain! Pozgarri da zuen gogoko izatea, galbidean dauden espeziei buruzko erakusketa baterako da. Galbidean? Nondako hori ordea? Inon ere ez, neska, espezioiek desagertzear daudela esan nahi du. Dinosauroak ere galbidean daude? Ez aspaldi galdu ziren. Tira, zerk ekarri zaituzte ona? Ideiaren bat behar dugu eskolako ingurumen asterako.
Ederki ba! Tira, goazen. Zer? Nora goaz, ba? Ingurumenean ze ikusten den ikustera. Pinpin autoa gure zain dago umeak. Haze auto dotorea irakasle. Eguzki energia zibiltzen da. Zure autoak gasolinaren ordez eguzki energia erabiltzen du. Halaxe da. Gasolina edo gasolioa erabilita airea zikintzen dugu. Eguzki energia berriz garbia da. Ingurumena zaintzen saiatu behar dugu. Birziklatuta ere ingurumena zaintzen dugu, ezta? Zalantzarik ez, mutiko. Zerbait berriz erabiltzen dugun bakoitzean, zakar gutxiago sortzen dugu. Eta zegertatzen da zakarretara botatzen ditugun gauzekin. Oso galdera ona, neska. Horixe erakutsiko dizuet oraintxe. Hartzen herrialdean birziklatu edo berriz erabiltzen ezten guztia ona etortzen da. Zabor mendi deitzen diot nik. Mendi hori zaborra baino ez da, ta? Zalazka! Bai, eta gero tandiago da, zabor gehiegi dago. Eta hori arazo larria da ingurumenerako, ez da? Eta arazoa gero tandiago da, noski. Bai, eta bai. Behar bada zuei zerbait bururatuko zaizue arazo hau konpontzeko, ingurumen asteko proiektu bikaina litzateke. Zabor mendian diegia dago konpontzeko. Horrek ez du zer ikusirik. Askotan ideiarik txikienak dira onenak, arazorik handienak konpontzeko. Etzaizue gaizki etorriko helduokin hitz egitea. Hau ere zaborrez betea dago. Hartzen herrialdeko ingurumenaren beste arazo bat. Eta hor beste bat. Galbidean dauden espezien bildumarako lagin bat. Galbidean dauden espeziak animaliak zirela uste nuen nik. Animaliak, landareak eta zuaitzak ere egon daitezke galbidean. Zuaitzak moztu eta basoei ez diegu astirik ematen suspertzeko. Zati hau erori zaion zuaitza adibidez, nahiko espezie berezia da, hartzen herrialdean bakarrik azten data. Erlondo du izena zuaitzak. Erlondo zuaitza? Hala da, ez dira olako zuaitzasko geratzen oso gutxi egia esan. Aita? Nola egiten dudan lana ikusi nahi? Aita, badakizu Erlondo zuaitza galbidean dagoela? Galduta daude ia. Oso gutxi geratzen dira, aitatxo. Horregatik tira bereziak Erlondo zurezko altzariak. Etzen nuke Erlondo bat moztu behar aulkiak egiteko. Baina maia bezalakoak izan behar dute eta maia Erlondo zurez dago egina. Nire ustez ez da alako basakeria ere. Ez dut moztuko geratzen den azken Erlondoa, ez da? Zuaitz batek ez du ezer egiten. Ez, behar bada ez. Zuaitz batek ez du ezer egiten. Zuaitz bat. Zuaitz bat. Eta, aholkurik eman dizue pinpirin irakasleak ingurumenari laguntzeko? Bai, energia aurreztu behar dugula esan digo. Dirua bezala aurrezten da energia, ama? Ez, energia aurreztia da alferrik eskaltzea, hori xelaztana. Hori data, ingurumenari lagundu diozue, ura alferrik eskaltzeko gogorarazi didazueta. Benetan! Noski ba, behar ez ditugun argiak itzalita ere aurrezten dugu energia. Eta ez da zaila? Mil esker, ama, badakizkigu bi modu ingurumenari laguntzeko. Baina nola konpondu zabor mendiren arazoa? Birziklatzen ez den zabor guztiara joaten data, eta gero tandiago da. Eta zer esan dizue irakasleak horri buruz? Askotan, ideia txikiak direla honenak. Arazo handiak konpontzeko. Ederki ba orduan, jarri zapi bat maian. Arrautza uskolak jo txiki egin arte. Kontxo, oso jostagarria da hau. Bai, Orixe. Eta orain zer, ama? Hori, lore ontzietako lurrarekin nahasiko dugu. Arrautza oskolek landareei handitzen lagunduko dieten vitaminak dauzkate. Horrela, hori data.
Baina, nola laguntzen dio honek ingurumenari? Arrautza oskolak erabili egin ditugu, ta ez dira zabormendira joango. Berriro lagundu diogu ingurumenari. Sukaldetik irten gabe. Eta gainera edonork egin lezake hori. Lagunei esango diegu eurei ere zerbait bururatuko zaie agian gauzak berriz erabiltzeko. Eta ibaiko zikinkeriak zer? Ze zikinkeria? Gurpil zarrak, pintura potoak... Koltsoi zar bat, nazkagarria da, ama. Neba. Tira, jabetzen espazarete ere, hasiak zarete araz horretaz ere arduratzen. Ezin da ukatu saiatzen garela ingurumenari laguntzen. Alaxe da, bai, lagunei deituko diegu. Nik ere lagun batzuei deitu behar diet. Arrautza oskolen vitaminek landarei handitzen lagunduko diete. Eta oskolak sartzeko izozkiontziak erabiliko ditugu. Erosketak egiteko poltsa bera erabiltzen badugu egunero, ez ditugu zakarretara bota beharko dendetako plastikozko poltsak? Eskolan erabiltzen den papera bota beharrean, ondo zatitu eta gero, ben baserritarrari emango diogu txerrientzako azpiak egiteko. Birziklatzea eta artea. Ze iruditzen zaizue nire eskultura? Pozik nago. Ideia hauei guztiei esker, zabormendi ez da inbeste handituko. Ideia txiki pila bat? Arazo handi bat konpontzeko. Zuk esan zeniguna. Aizue, non daude zuen gurasoak erakusketa hau ikusi behar dute? Ibaira goaz ikinkeriak kentzera. Gure seme alabei esker konturatu gara, eurentzat arazo bat handiegia denean, heldu ontsan da iritsi dela. Neuk ere enuen hobeto esango. Baina non daita? Goizean goiz joan da etxetik, zerbait esan du erlondo bati buruz. Mostera joango zen aulkiak egiteko, ezta? Zer dira aurpegi triste hoiek? Mostu du zaitatxo. Zer? Ez. Larun bat gaueko elkarrizketan pentsatzen aritu naiz, eta oso ezberdina da zuaiz bat gehiago ala gutxiago egotea. Daukaguna ondo zaintzen ez badugu, ohartu baino lehen betiko galduko dugu, erlondo zuaiz bat moztu beharrean. Erlondo txikiak landatuko dituzu. Bai, neska, ibai ondoan landatuko ditugu eta aulkiak egiteko beste zuaiz mota bat erabiliko dut. Eskerrik asko, aita! Eskerrik asko zuei, ikusarazi baitigu zuei ingurumenari laguntzeko denok egin dezakegula zerbait. Umeek, ameek, aitek eta irakasleek ere bai.